Nerea de Diego naiz, Arte Garaikideko zentroko zuzendari bat. Eta gaur aurkezten dugu habitazion hau 2016ko sorkuntzari arte plastikoen laguntzen proiektuak edo aurkezten ditugu. Nafar gobernukoak ematen dituen laguntzak. 11 artista dira, 11 proiektu berez, baina proiektu asko dinez, proiektua bere orokortasunean ikusi beharrean, egiten planteatu dena da, muestra txiki bat, edo zenbait kasutan prozesuaren zati bat, edo proiektu osoaren lan bat aurkezten da. Orduan, bada nahiko anitza erakusketa, baditu bideoak, baditu argazkiak, eskultura, eta proiektuak oso anitzak dira ere haien artean. Badugu Alba Agirreren lana, Mikel Okiñena, Víctor Marzanal, Cristina Núñez, Javier Landa, Javier Arbizu, Amaia Molinet, Fermín Díez Unzurrun, Gonzalo Nicuesa, Leire Urbeltz, Mikel Okiñena esan dut uste dut, eta Mireia Martín Larumbe.